Hainbat auzo komunitatek jakinarazi ziguten Sestaoko udalak zor handiak zituela haiekin eta ordaintzeko izapideak luzatzen ari direla. Horregatik, azken bi osoko bilkuretan gaia eraman dugu. Ogasun zinegotziak erantzun zigun ordainketa horiek egiteko tramiteak bidean daudela. Beti bezala, atzerapen horien arrazoia langile falta izan da. Gure iritziz, arazo horren atzean, udal honetan dauden gainerako hutsunetan bezala ez dago soilik langile falta. Arrazoi nagusiena gobernu talde horrek kudeatzeko duen gaitasun falta da. Izan ere, gero eta zerbitzu gehiago kanpora atera behar baititu. Udal teknikaririk ez dagoela aitzakiaz. Hemendik aurrera, Sestao berrik kudeatuko omen du udalaren etxebizitza parkea eta espero dugu, hala jakinarazi diogu gobernu taldeari, auzok komunitateak ordaintzeko atzerapen horiek ez metatzea eta berriro ez errepikatzea.